Beraz, ba, ziko gara eta sortu zer izango den, ez da, lau hitzetan esatearren, sortu izango baita Euskal Herri osoko emakume eta gizon ezkertiar eta independentisten bilgune politiko berria. Horixe da izango dena eta herritar batasun historikoaren baitan independentziaren eta sozialismoaren bidean borrokan jardun izan duten eta diar duten gizon emakume guztien bilgune politiko berria izango da. Antolakuntzari dagokionez eta nolabait esateko, ba izango da zutik Euskal Herria ebazpenetan biltzen zen estrategiaren gauzapen politikoa. Horixe da hain zuzen ba sortu izango dena. Beraz, alde batetik bere egiten du eta jasotzen du Euskal Herriko nazio eta giza askapen mugimenduko ondare politiko guztia eta bestetik bere egiten du eta egituratu egingo du ba zutik Euskal Herrian jasotako oinarriak eta irizpide guztiak gorputza eta hezur mamia emanez. Sorturen eratze prozesua orain hasiko da bere horretan, baina aurre prozesu bat udaberrian bertan hasi zen eta aurre prozesu horri esker ailegatu gara orain herrietara eztabaidara eramango dugun ponentzia zirriborro hori egitera. Hain zuzen ere aurreko parte horretan 301 militantek hartu izan dute prestaketan ideia nagusien bilketa definizioa zehaztapena eginez, kontraste prozesu parte hartzaile baten bidez eta horrekin ailegatu gara ponentzia zirriborroak idaztera. Baina benetako erabakitze eta eztabaida fasea orain hasten da, herri-zerri eta auzo-auzo egingo da, azaroaren 17an eta 24an izango dira lehenengo eztabaidak, oinarri ideologikoei lotutako eztabaidak, eta guztira Euskal Herri osoan 283 lekutan, auzo eta herritan emango da sorturen eratze prozesua. Oinarri ideologikoekin abiatuko gara eta lehenengo eztabaida horren helburua, ba izenak definitzen duen bezala, indar politiko independentista eta sozialista berriaren perfil ideologikoa, oinarri hori ezartzea eta militantzia guztiaren artean adostea hori izanen da. Eta hor, eztabaidara eramango diren gaiak oinarri-oinarrizko kontzeptuak dira. Sortuko kideentzako, kideontzako independentzia, sozialismoa, feminismoa, euskaldun izatea, ekologismoa edo eta internazionalismoa nola ulertzen diren, hori da hain zuzen ere eztabaidatuko dena. Lan hori bideratzeko ponentzia zirriborroan egiten den proposamenari ekarpenak egin ahal izango zaizkio, hobekuntzak egin ahal izango zaizkio herri-zerri eta hobekuntza edo ekarpen horiek ere bozkatu egingo dira herrietan eta ba bozketa horietan onartuak izan ezkero ba noski kongresura bideratuko den behin betiko ponentziara jasoak geratuko lirateke. Hau lehenengo atal honetan eta hurrengo hilabeteetan ba berdin gertatuko da gainontzeko atalekin, ildo politikoarekin esate baterako. Beraz, gaurko helburua gonbidapena egitea, gonbidapena zabala, ozena, ilusioz eta kemenez betetako gonbidapena Euskal Herri osoko ezkertiar eta independentista guztiei. Lehendik ere ezkerra bertzalean kide, partaide edo militante izan direnei eta baita orain artean izan ez direnei ere. Euren burua ezkertiartzat, independentistatzat duten guztiei eta zutik Euskal Herria hildoarekin, horko ondorioekin bat egiten duten pertsona guztiei ateak zabal-zabalik eta gogotsu ekingo diogu guztion artean eratze prozesu herritar honi. Batez ere hori nahi baitugu prozesu herritarra eta alik eta zabalena izatea.